bosteguneko gerra hori. Horregatik gonbidatu zaitu, Asier, gauzak oso ongi manatzea dituzalako bialdetara, benetan, gustoa da zuen zutea, eta esan bezala uste dut orain entzulek, hasieran baino hobeto ulertuko dutela lehenik, eta bene, zein den azken ordukoa Georgian, baina baita, kasik 1982 arrastratzen duten egoera zailura, gertutik baita ere jarraitzeko zalantzarik gabe Abjasia eta Hego Osetia, baina Asier denborarik gabe geratu gara, pilo eskartzen dizugu esan bezala gurekin hitz egiteko tartetxoa tartu izana, eta pentsatzen dut aurrerago ere berriz ere zure gana joko dugula. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Oso ongi izan. Mundu bat, herri. Gaur motz gelditzen garenaren sentsazioarekin agurtu beharko zaituztet entzuleok. Eta bereziki motz, Abjasia eta Hego Osetiari dagokienez, itsas beltzeko perlatxoak ezkutatzen duen herri kaukasiar misteriotsu eta arro hori, edota antzinako alaniar eta sarmatiar herri estiten ondorengotzat jotzen diren osetiarrak ere, kasu askotan, iparraldeko erkidekin batu nahi dutenak. Kostaldera jo eta jarian ere sargintezke edota esban herriaz hitz egin munduko mendi politenetako batzuetan bizi den Georgiarren azpitaldeaz. Horrelakoa delako Kaukasoa, asko dakigula pentsatzen dugunerako ohartzen gara, are eta gehiago dugula oraindik ere ezagutzeko. Baina hori beste atal batean izan beharko du, zuek hala nahi izan ez gero. Gaurkoz, hementxe utziko dugu mundu bat herri, eta oraindik ere geratzen zaizkigu gurera ekartzeko herri gehiago. Aio eta oso ongi izan. Bese bromano chavo a que naima tayoro mamaren makastitsa somare babaresa bese bromano chavo menale. Datorren geltokian gure landa eremuko eskualde eta tokiko garapenaz arituko gara. Eta horretarako sakana garatzen ekimena ezagutuko dugu. Bertatik, gure inguruko gobernantza ereduak, auzolanak eta sortzen diren ekimenak edukiko ditugu hizpide. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Usterik gabe eta aurpegi berri ugarirekin hala laburbildu daiteke gaur Eusko Legebiltzarra eratzeko bilkura 13. legegintzaldiari hasiera eman diona. Espero bezala Bakartxo Tejeria aurkeztu dute Ganberako presidente. Laugarrenez izango da jeltzalea karguan beste inork baino luzeagoa. Gure autogobernua eguneratu behar dugu eta estatuarekiko harreman estatus berria gauzatu. Ezinbestekoa da Estatuaren lurralde ereduari buruzko eztabaidari sakon ekitea. Eredu horren izaera plurinazionala benetan aitortzea eta egungo autogobernua eguneratu eta zabaltzea. Estatuarekin akordio bat lortu behar da, Euskadiko Legebiltzarraren gehiengoaren eskaerei erantzuteko. Irunen gizon bati eraso egiten ageri den ertzaina zerbitzuz kanpo dagoela jakinarazi du Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak kautelazko neurri gisa eraso egiten ageri den bideo bat hedatu ostean, eraso hartan dauden gainerako ertzainak ere ikerketapean daudela baieztatu dute EITBek jakinarazi dutenez.
Gertakariak iazko udakoak dira, joan den ostiralean zabaldu ziren irudiak saretan. Gaur goizean hasi da Bilboko Basurtuko ospitalean haur bat lapurtu eta baitu zuen emakumearen kontrako epaiketa Bizkaiko lurralde auzitegian. Auzipetua bera izan da lehendabizikoa deklaratzen eta hasieratik onartu du leporatzen zaiona. Haurra lapurtu eta eraman egin zuela aitortu du eta eragindako minagatik barkamena eskatu die gurasoei. Bere abokatuaren galderei bakarrik erantzun die oso modu laburrean. Lizarrako bizilagun bat zendu zen atzo arratsaldean Balarina herrian gidatzen zuen kamioian zihoala irauli ostean. Gizonezkoak 51 urte zituen eta Cerio Ensillados enpresako behargina zen. Kamioian Alpapa garraiatzen zuen Lizarrako biltegietatik Aragoiko beste enpresa batera. Guardia Zibilak azaldu duenez ezbehar arratsaldeko 4 aldera gertatu zen A12 errepidearen 28,600 kilometroan. Eskerra Republikanako hainbat militantek osatutako urriaren lehen taldeak alderdiko zuzendaritza osoaren dimisioa eskatu du. Militante taldeak ohar bidez adierazi du Kataluniako parlamenturako hauteskundetan RCek izandako emaitzak porrota izan direla eta horren arrazoia orain arte erabilitako estrategia okerra dela. Boto emaile hoien konfiantza berreskuratzeko zuzendaritza talde berri bat behar du RCek urriaren lehena taldearen ustez. Kaixo, arratsaldeon, bi efemeride ditugu gaurkoan. Ona lehenengoa duela 54 urte Martin Zabal eta Hernaniarra Everesteko gailurrera iritsi zen Pasang Temba Sherparekin. Gora aritu nintzanean, sentitu nuen emozioa oso handia eta oso pozik sentitu nintzen, ez? Mundu ekologikoan bagara norbait geroztik, baina bada zer urratu, nuklearrik ez hartatik, enaren bideak doaz, memoriaren mapatik, denok hitz egin genuen, Zabaletaren ahotik, onena nahi dugulako, herriarentzat herritik. 94 urte bete dira Emma Goldman zendu zela, anarkista eta emakumeen emantzipazioaren aldeko ekintzailea izan zen Goldman. Emma Goldman, the famous anarchist leader, has returned to the United States after an exile of 15 years. I will leave the country rather than deny my ideas.
Ongi etorri Zazpiretako albistegira eguneko argazkiarekin goaz. Abian da Eusko Legebiltzarraren 13. legealdia. Ikamika politikoarekin hasi da Legebiltzarreko mailaren eraketa dela. Eta Bakartxo Tellería jeltzalea izendatu dute Eusko Legebiltzarreko lehendakari. EH Bilduk Maiko lehendakari ordetza eskatu du, emaitzak aintzat hartuta, eta Eba Blanco aurkeztu du. PSek Susana Corcuera aurkeztu du kargu horretarako eta ura gaiendu da. EAJ PSE gehiengoari esker, Blanco bigarren lehendakari orde da. Martxan da Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldia. Bakartxo Tellería jeltzalea ganbararen lehendakari bezala hautatua izan da parlamentua eratzeko lehenengo bilkuran. Akordio zabalen legegintzaldea izatea espero duela adierazi du presidente bezala eginiko lehenengo hitzaldian. Zerbitzu publikoak indartu eta autogobernua eraberritzeko beharra ere azpimarratuz. Gure autogobernua eguneratu behar dugu, eta estatuarekiko harreman estatus berria gauzatu. Ezinbestekoa da, estatuaren lurralde ereduari buruzko eztabaidari sakon ekitea. Eredu horren izaera plurinazionala benetan aitortzea eta egungo autogobernua eguneratu eta zabaltzea. Estatuarekin akordio bat lortu behar da, Euskadiko Legebiltzarraren gehiengoaren eskaerei erantzuteko. Osoko bilkura adineko mailaren eratzearekin abiatu da. Miren Gaiastegi sozialista izan da plenoa gidatzearen arduraduna. Legebiltzarkide zaharrena izan da. Honen ondoan egon dira Irune Zuloaga eta Susana Corcuera zein Eraitz Saez de Egilaz eta Edurne Benito del Valle legebiltzarkide gazteenak. Legebiltzarraren lehendakaritzara aurkeztutako hautagaitza bakarra izan da Tejeriarena. Kargua laugarrenez errepikatuko du EAJ eta PSeren aldeko bozkak jasota, 39 osotara. Bozka kopuru berdina jaso ditu Susana Corcuera sozialistak, lehenengo lehendakari ordea izango dena. Bigarren lehendakari ordetza Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea den Eba Blancoren esku egongo da, 27 bozka jasota. Idazkaritza karguak bere aldetik Jon Aiartza jeltzalea eta Bilduko Eraitz Saez de Egilazek okupatuko dituzte. Gauzak horrela, abiatu da Eusko Legebiltzarraren 13. legegintzaldiaren jarduera. EAJaren Euskadi Buru Batzarrak Joseba Diez Antxustegi izendatu du Eusko Legebiltzarrean jeltzaleen bozeramailanak egiteko. Arabako zerrendaburua izan zen iragan apirilaren 21-eko hauteskundeetan 31 urte ditu eta zuzenbidean lizentziaduna da. Joseba Egibarren lekuko hartuko du. Joseba Diez Antxustegi izango da EAJaren bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Ganbara eratzeko bilkurarekin pozik agertu da, etapa berri bat irekitzen dela adieraziz. Parlamentuaren mailaren osaera ere modu positiboan baloratu du. EAJak osaketa horren inguruan Euskal Herria Bildurekin hitz egin duela aipatu du ere, koalizioak esandakoa ukatuz. Gu akordioetan aritu garela orain arte, Legebiltzarra eratzeko akordioak ere zabaldu ditugula, luzatu ditugula, eta zentzu horretan ere argi ustea Euskal Herria Bildurekin, bai Legebiltzar taldearekin, baita ere alderdiarekin hitz egin dugula, Legebiltzarraren eraketaz, hitz egin dugu mailaren osaketaz, eta beste kontu batzuen inguruan ere hitz egin dugu. EAJak eta PSek mailaren aulkiak beraien artean banatu izatea kritikatu du Euskal Herria Bilduren bozeramailea izango den Nerea Kortajarenak. Bi ordezkari izango ditu koalizioak mailan, bigarren lehendakari ordetza eta bigarren idazkaritza hain zuzen. Banaketa hori aitzitik ziklo politiko eta herriaren errealitate berria islatzen ez duela adierazi du Kortajarenak, ezkutuko negoziaketen ondoriotzat hartuz. Horren aurrean Bilduk hitz egiteko eta akordioak lortzeko asmoa duela azpimarratu du. Eskatzen duguna da, dagokigun ordezkaritza izan alizatea, herritarrek kokatu gaituzten lekuan egon alizatea eta kontrara aurkitu degula, hori elkarrizketari gabeko aulkien repartori. Uste dut politika egiteko modu hori, politika oso konbentzionala dela eta dagoeneko agortua dagoen politika egiteko modu bat dela. Alderdi Popularrak ere mailaren osaera kritikatu du. Herritarren artean dagoen aniztasuna islatzen ez duela adierazi du Laura Garrido bozeramaileak. Legegintzaldia ondo hasi ez dela aipatu du Bakartxo Tellería Legebiltzarraren lehendakariak egindako hitzaldia alde bakarra izan dela kritikatuz. Presidenta ez dela ondo egon bere diskurtsoan azkenean eskaera
bidea nazionalistaren inguruan egin duelako, estatus berriari buruz aipatu duelago. Eta horrezegatik, esaten dugu, bai maila eta bai presidentea partzialak direla. Mailaren osaketa erabakitzeko bozketetan, bozka zuria eman du Sumar mugimenduaren ordezkari bakarrak Jon Hernandezek. EAJak eta PSek eserlekuak haien artean banatu dituztela salatu du ere. Era berean, ekimen politiko aurrerakoiak martxan jartzeko gogoa erakutsi du. Argi dago EAJak eta PSek gauza berberak egingo dituztela. Haien artean erabaki dutelako maila, baina mailaren apartez, guretzak gauzarik importanteena eratxe bilkura da. Gure asmoz politika progresistak bultzatzea da. Nafarroan Lorafna dugu albiste. Nafarroko Kontseiluak Lorafna berritzearen aldeko irizpena eman du, eta era horretan foru komunitateak trafikoaren eskumen osoa berreskuratu ahal izango du. Ildo horretan, Nafarroko gobernuak eskerrak eman nahi dizkio Nafarroko Kontseiluari, txostena arin egin duelako. Tanto la voluntad del Gobierno de España como la voluntad del Gobierno de Navarra pues ha permitido, junto con la colaboración institucional, como es el caso del Consejo de Navarra, han permitido hacer una reforma pues rápida, eficaz y solvente que entendemos que damos solución pues a una sentencia que dictó el Tribunal Supremo. Gogoratu behar da, Lorafnaren erreforma hau Auzitegi Gorenak otsailaren 15 eta 22 emandako epaien ondoren jarri dela martxan. Bertan, transferentzia batzordeak 2023ko martxoaren 22an erabakitako transferentziaren zati bat baliogabetzen zen, eta 2023ko uztailaren batean jarri zen indarrean. Mejoramiento que de constatarse sería la tercera reforma que se hace desde el autogobierno de Navarra en nuestra ley de mejoramiento. Con esto nos reforzamos como autogobierno, nos reforzamos para garantizar la eficacia y la eficiencia de la ciudadanía, en este caso en competencias de materia de tráfico. Beraz, aurrikuspenen arabera, datorren astean onetsiko da akordioaren testua, eta ondoren Nafarroako parlamentura igorriko da osoko bilkurak onar dezan. Felipe Borboikoa txidalekun izan da astearte honetan erakusketa baten aurkezpena aitzaki hartuta eta protesta herritarra egin du sortu kortik gertu Hernaniko plaza batean, 78ko erregimenarekin hautsi behar dela aldarrikatu eta Euskal Herriaren nazio eskubideen aitortza demokratikoak exigitu dute. Bildu gara, Euskal Herritarrok erregerik ez dugula eta ez dugula nahi aldarrikatzeko, eta ez dela ongietorria ozen esateko. Ez dago erregenerazio demokratikorik frankismoarekin hautsi gabe. Ez dago erregenerazio demokratikorik estatu aparatua garbitu gabe, eta ez dago erregenerazio demokratikorek erregimen honen erroko auziari heldu gabe. Ikama ikasle mugimenduak Palestinari elkartasuna adierazteko mobilizazioak egin zituen atzo, konta iguzu Irune. Ikama ikasle mugimenduak elkarretaratzea egin du Iruñeko udaletxearen aurrean, munduko ikasle protesta olatuarekin bat eginez Palestina herriaren askatasuna aldarrikatu dute, ikasleak subjektu eraldatzaileak direla diote, horregatik bai ikasleen, baina bai orokorrean gizartearen mobilizazioek duten garrantzia azpimarratu nahi izan dute. Ingurumen gaietan, Guardia Zibilak Artaxoako plantara lixibatuak bidali zirela ikertu du.
Urtarriko azken asteetan jakintzen Gipuzkoako Zubietako erraustegiak 5.563 tona lixibiatu bidali zituela Artaxoako Ecofer Sansoain enpresara. Enpresak ez zuen hondakin horiei jasotzeko baimenik, eta ordutik enpresa itxita dago. Lixibiatuak hondakin solidoak tratatzean zabortegietan sortzen diren likidoak dira, erraustegi baten gerta daitekeen bezala. Likido horiek sustantzia tosikoak izan ditzakete eta behar bezala kudeatu eta tratatu behar dira ingurumen inpaktu negatiboak saihesteko. Afera honen arira ikerketa abian da. Guraso sekudazkenan jarritako salaketa bat ikertzen ari da fiskaltza. Eta oraintsu Seprona Guardia Zibilaren naturaren babeserako zerbitzuak dokumentu bat osatu du Artaxoako Ecofer Sansoain enpresak jasotako hondakinei buruz. Bertan agertzen da planta horretara hondakinak bidaltzen dituzten 78 entitateetatik 4 lixibiatuak bidali zituztela, ez loiak. Tartean Zubietako erraustegitik bidalitakoak. Hori ala Sepronak Donostiako epaitegiari eman dio txostena kasuan aurrera egiteko. Testuinguru honetan ez da Zubietako erraustegiarekin izan den problema bakarra. Planta sortu zenetik 4 urte igaro dira eta ordutik aski ezagunak dira errauskailuak izandako arazoak, lixibiatuen filtrazioak edo amoniakoaren isuriak. Ildo horretan erraustegiak inguruko herritarren osasunean zer nolako eragina izan duen aztertu du Osakidetzaren menpeko Biogipuzko Osasun Ikerketen Institutuak, eta ondorioztatu du ez duela eraginik izan. Oposiziotik dena den EH Bilduk azpimarra jarri du legea betetzeak ez duela esanai osasunerako egokia denik. Eta datu positiboak aurkeztu badira ere esan du errauskailuak izan dituen arazoa kontuan hartuta, haren inguruko azterketen eta datuen jarraipen egiten segituko dutela. Gaizaldatuz, 1956ko gerran hildako 86 gudariren gorpuzkiak aurkitu ditu Arantzadi Zientzia Elkarteak Zornotzako hilerrian egindako indusketa lanetan. 54 pertsonaren gorpuzkiak topatu zituen iazko abenduan eta beste 32renak topatu ditu aurtengo martxoan. Horietako 2 identifikatzea lortu du Arantzadik eta Eusko Jaurlaritzak senideei itzuli dizkie gorpuzkiak gaur Zornotzan bertan egindako ekitaldi batean. Errealitate urruti. Bizikidetzak ezin du ahaztun atzeden hartu. Benetako konkordia 3 zutabetan baino ezin da oinarritu. Egia, biktimen memoria, askatasun eta justizia sozialaren ideal demokratikoa. Ekonomian gizarte ekimeneko sindikatuek jakinarazi dutenez mobilizazioak egingo dituzte maiatzaren 16 eta 22an adi aldarrikapenei. Olatukopeek 10 urte bete ditu eta ospatzeko ekitaldia egin du Iruñean, ikusi.
Olatukop ekonomia soziala eraldatzeko eta sustatzeko sareak 10 urte bete ditu. Iruñeko katakraken 80 gonbidatutik gora izan dira gaur goizean egin den urteurreneko ekitaldian. Egindako ibilbidea errepasatzeaz gain, aurrerantzean ere ekonomia sozial eraldatzailean herri somatzeko beharra nabarmendu dute sareko kideek. Ekonomia sozial eraldatzailea sustatzeko sarea da, bertan parte hartzen dute 50-60 kooperatiba edo proiektu kolektibo inguru, eta helburua da ekonomiaren ikuspegi hau mantentzen dugun kooperatiba edo langileo gure artean sarea eratu eta gure artean interkooperaziorako tresnak edatzea, jakintza konpartitzea eta Euskal Herri mailan eraldaketa prozesuak sustatzea. Ekitaldiak 2 ordu iraundu eta gauza ezberdinak prestatu dituzte. Eta, gaur gure xedea edo helburua da ekonomia eta lurralde eraldatzaileetarako ditugun proposamenak azaltzea. Horretarako ere, 2 argitalpen ekarri ditugu, primizian gaur. Bat, ekonomia eraldatzaileak izeneko liburuxka bada, Oskar García Jurado gure Olatukopeko kidea denak ondu du, Olatukopeko beste hainbat kiderekin batera, eta bertan nolabait ekonomia zer den azaltzen dugu, ekonomia sozial eraldatzailea zer den, eta noski lurraldeetan nola jardun edo nola eragin dezakegun. Izan ere, ekintzailetza soziala eta lurralde eraldaketako proiektuak tokian tokiko eragileekin ari da lantzen Olatukop. Bertako beharrei erantzunak bilatzen. Urteurrenarekin amaitzeko larunbat honetan Donostian egingo dute jaia. Goizean sarekideentzat ekimen ezberdinak eginen dituzte. Ondoren bazkaria eta arratsaldea girotzeko goxo txarangarekin emango diote amaiera ospakizunari. Nazioarteragoaz, Txileko ikasketa publikoen zentroak migrazioaren inguruko azterketa argitaratu berri du eta datuak inoiz jaso diren negatiboenak dira. Txiletaren 60% negatiboki baloratzen du migrazioa. Ikertzaileek lehenbailen migrazio politikak birpentsatzeko beharra azpimarratu dute. Berosatrustegi. Urtez urteko datuak alderatuta 2022 izan zen migrazioaren afera okerren baloratu zen urtea. Hala dio Patrizio Dominguezek Espazio Publiko ikerketa independenteen zentroko buruak. Arrazoia argi ez duten arren, azterketaren arabera txiletarren 61%ek negatiboki baloratzen dute migrazioa. Datu honek eztabaida publikoa astindu du. Txileko ikasketa publikoen zentroak migratzaileen inguruko azterketa bat edo ikerketa bat argitaratu berri du eta bertan txiletarrek dituzten iritziak eta migratzaileekiko jarrerak modu zehatzagoan jaso dituzte. Ikerketa zentroaren arabera migrazioa politizatu eginda bai eta nabarmen. Hazi ere, datu ofizialek diote 2017an 6,1 izatetik 2022an 8,2 izatera pasa dela. Igoera honen oinarrian daude, Latinoamerikako herrialde batzuen egoera sozioekonomikoa, krimenaren gorakada, indarkeria politikoa eta hondamendi naturalak, Haitiko lurrikara kasu. Migrazioen zerbitzu nazionalaren arabera, Venezuelatik iristen dira etorkin gehienak migratzaileen 33%. Dira, atzetik jarraitzen diete perutarrek 15% eta kolonbiarrek 12%. Ikerketa egiteko nazionalitateaz gainera, generoa eta ikasketa maila ere kontuan izan dira. Eta 3 emaitza nabarmendu dira. Lehena, txiletarrek ezaugarri guztien gainetik nahiago dituzte etorkin oso kualifikatuak. Bigarrena, txiletarrek orokorrean migratzaile venezuelar eta kolonbiarrak delinkuentziarekin erlazionatzen dituzte. Eta ikerketarekin nabarmendu nahi izan duten 3. ondorioa generoarekin du zerikusia. Bakarrik iristen diren emakumeak nahiago dituzte. Ikertzaileek datuak aztertu, hipotesiekin alderatu eta ondorioak atera dituzte eta lehen lerroan jarri dute migrazio politikak birpentsatzearen garrantzia. Gehiengoak, inkestatuen gehiengoak adierazi baitu, etorkinekin harremanik ia izan ez duela, sekula. Honi heldu eta estigmarekin bukatzeko plana diseinatzeko beharra azpimarratu dute. Patrizio Dominguezek uste du baina lehenago hartu beharreko postura dela honakoa. Dominguezen iritziz zaila da egungo egoerari
bat-batean, denbora gutxian, buelta ematea. Mila esker Berosatruztegi Euskal Herrira haueltan alaitasuna sortzen duen giza komunikazio mota bada umorea eta topikoak topiko euskaldun hori ere gustatzen zaigu. Horren erakusle da Leioako umore azoka. 24. edizioa izango du aurten maiatzaren 16tik 19 bitarte. Leioako udalak eta umore azokaren 14. edizioak kale arteen industriaren garapena sustatzea helburu duen azokak 40 konpainia baino gehiago hartuko ditu maiatzaren 16tik 19 bitartean. Horietako 5 nazioartekoak dira, 18 euskal herritarrak eta gainerakoak Espainiako estatuko hainbat txokoetatik etorritakoak. Antolakuntzak azaldu duenez, umore azokak bere leku egin du eta finkatu eginda kultur azoken artean, ez bakarrik herrian edo estatuan, baita nazioartean ere. Kale arteen sektoreko azken proposamen berritzaienen ezenatoki giza jartzen gaitu munduaren gainerakoen aurrean. Bereziki nabarmentzen dira Tetes de Mules eta Teatro do Mar konpainien eskutik datozen proposamenak. Apokalipso izenarekin eskainiko baitituzte emanaldia konpainia frantsesaren kasuan eta NUMP portugalarraren kasuan. Biek bi antzerki ikuskizun proposatzen dituzte adin guztietako jendarentzat, ostiralean maiatzaren 17an eta larunbatean maiatzaren 18an. Teatro do Mar enpresak 20 urte daramatza eremu publikoari bereziki zuzendutako ikerketa eta sorkuntza lana egiten, hau da kale antzerkia. Bestalde 2012an sortutako Tetes de Mules konpainia frantsesak jendearekiko elkar eragina sustatzen du. Umore azokaren antolakuntzak eta Leioako udalak egitarau potolo eta berritzaile bat aurkeztu du maiatzaren 16tik 19 bitartean ospatuko den 2024ko 14. ediziorako. Murgildu gaitezen bada euskaraz, maiatzaren 26an animatu du Josune Bañales Bizkaiko ikastolen elkarteko ordezkariak gaur 46. ibilaldiaren aurkezpenean. Aurtengoa Getxon ospatuko da 4. maiatzaren 4. domekan. Baliatu nahi izan dugu ibilaldi hau, aurten ospatzen duen ibilaldia, ez bakarrik ikastola barruan daukagun kohesioa handitzeko, baizik eta hortik haratago ambiziosoak izanez, herriko hainbat eragilerekin oraindik ere elkarlan handiagoak sustatzeko. Txombo aukeratu genuen, arrazoi ezberdinengatik. Bata, izena bera indartsua da, ahoskeran indartsua da, baina esanahian ere oso indartsua da. Hau da, honek esan nahi du, Txombok esan nahi du, uretara murgiltzea, uretara amiltzea. Eta gure nahietako bat da, jendartea, euskarara amiltzea, euskarara blaitzea, nolabait. Hortik Txombo. Ikusten duzuenez, eskaintza gu ilusioz gaude, danetarikoa dagoelako zona guztietan, ikastolan instituzionala izan arren bertsolariak eta topaketak edo egon daitezke bai Arribaskaria, eta beste batzuetan umeak egon daitezke zona batean edo bestean, gazteak egon daitezke zona alde batean edo bestean, eta hori da bazkenan mugitzeko aukera ematen duen ibilaldi bat izango da. Besterik ez gure aldetik, badakizu informazio gehiagorako sartu hamaika.eus atarian. Arratsalde ona pasa.
zenbat ikasi dugun itzalean. Ypres hiriko lubakiak estaltzen zituen. Okupatzaileak, soldadu britainiarrak eta alemaniarrak erne zeuden fusilak eskuan, etxaien balizko eraso baten aurrean defendatzeko prest. Bino bapatean, ahots batzuek gaueko isiltasuna hautsi zuten. Still Nacht, Heilige Nacht, guretzako ezagunagoa, Noche de Paz kantuarekin. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute heilige Paar. All der Knapp im lockigten Haar.